ekonomia soziala, solidarioa da, denontzat irekia eta autogestionatua. Horretan, merkatu asketik desberdintzen da eta baita ekonomia publikotik ere. Horregatik, hirugarren sektore ere deitzen zaio. Beraz, ekonomia sozialak utxune batzuk estaliko ditu. Ekonomia pribatuak eta enpresa publikoek betetzen ez dituzten premia batzuei erantzuten die. Euskal Herrian ohikoa ez den arren, kasu batzuetan oso bistakoa da ekonomia sozialeko enpresa horiek gobernuen eta enpresa pribatuen papera egiten dutela, eta haiek iristen ez diren lekuetaraino iristen direla. Adibidez, Argentinako Fedecoba Federazioa, Buenos Aires inguruko herrigunei zerbitzua emateko sortu zen. Bere kooperatibek honako zerbitzuak ematen dituzte. Erateko ura 140.000 pertsonari. Elektrizitatea ia 1.000.000 pertsonari. Telefonoa, internet, ehorzketak, ambulantzia, estolderia, telebista, liburutegiak, ahalduntze gelak, ikasgela virtualak eta beste batzuk.